Kaixo denoi, zer moduz? Gaur kontatuko dizuedan ipuina? Asko maite zaitut. Ia beti. Izenekoa da. Ana jena zena. Nik gazteleraz dut, baina zuei beti bezala euskaraz kontatuko dizuet, bale? Ea gustatzen zaizuen. Lolo eta Rita oso desberdinak dira. Lolo bitxobola bat da. Kaixo, Lolo? Rita ipurtargia da. Kaixo, Rita? Lolok oso azal, oso traje, armadura, fuertea dauka, oso gogorra da bera. Rita berriz, lumak bezain harina da. Begira, Lolo, bitxobola. Denek diote, eskutatzen onena bera dela. Eta denek diote, Ritak inorrez bezala dirdir egiten duela. Argi berezia dauka Ritak. Lolo oso praktikoa da. Beti ditu oinak lurrean. Eta Rita berriz oso irudimentsua da. Oso azkar egiten duegan. Bai. Loloi dena kontrolatuta izatea gustatzen zaio eta Ritari berriz improvisatzea. Oso divertigarriak dira. Ritari asko gustatzen zaio denekin jolasean aritzea. Baina Lolo berriz, pixkat misteriotsua da eta nahiago izaten du batzutan bakarrik aritu. Lolo eta Rita oso desberdinak dira, baina asko maite dira. Asko gustatzen zaie desberdin izatea. Ai, baina derrepente egun batean, Rita konturatzen da, Loloren azala, bere armadura, pixkat gogorra dela. Bai, Ritaren gustorako pixkat gogorra da. Eta Lolo konturatzen da, beti, Rita dela argi gehiena egiten duena. Ta berak ere nahi du, Lolok dio, Rita kaskarregi egiten duela egan. Bai. Eta ezin duela kontrolatu. Eta Ritak esaten dio, beti ezin dela dena kontrolpean oikil. Lolo, begiratu, dena kontrolpean beti ezinezkoa da. Eta batzutan, haserretu egiten dira. Lolo eta Rita oso desberdin direla sentitzen dute. Eta hori batzutan, etzaile bat ere gustatzen. Baina maite dira, Lolo eta Rita. Bai, eta orduan Lolok erabakitzen du, batzutan, pixkat bere azala, bigundu egin beharko duela. Ritarekin egoteko gustora. Eta Rita berriz konturatzen da, naizta berak argi berezia izan batzutan, Lolori ere utzi behar diola argitxo pixka bat izaten. Lolo ere bera ere gustora egoteko. Eta batzutan, Lolok kontrola galtzen du Ritari usteko, gauzak egiten baita ere. Eta orduan Ritak ere erabakitzen du, beitu batzutan pixkat polikiago ere egan egin dezakeela. Horrela, Lolo seguruago sentitzeko. Bai, eta bakarrik egon nahi badu Lolok pixkat, egon dadila. Eta Rita nahi baldin badu improvisatu, eta pixkat kontrola galdu. Bai, bili dadila nahi duen bezala. Eta orduan konturatzen dira, Lolo eta Rita oso desberdinak direla. Desberdin pentsatzen dutela. Baina hala ere, asko maite direla. Ia beti. Zuek bezalaxe baietz. Ondo pasa.